Bueno, bada zure ezaugarrietako bat, zure humorearen, eta ez dakit izaerana, inbeste ez galako ezagutzen, baina bai humorearena, hau bizarri gabe hitz egitearena, zuzen hitz egitea eta putzuetan sartzekoa, ezta? Piskat, nahitare aukeratzen duzun bide bada, horrela ateratzen zaizun, nahi duzun provokazio puntua badagoen, edo horrela nahi duzulako. Eske kostatzen zaite sartzea putzuetan, osea, benetan, ez dakit nola, baina batean putzu baten sartuta nago, eta ostia, bai, asko kostatzen zaite halako, osea, umore zuria egitea, ezinezkoa da niretzat. Osea, egin dezaket noski, baino era naturalean ez zait gertatzen. Eta, karo, osea, ni bepai hasi nintzen, Irola irrati librean, neukan irratsaio bat, zientzia eta eszeptizismoari buruzkoa, eta zientzialariak elkarrezketatzen dituen doinu humoristikoan, eta ezakitzat, eta, bueno, sasi zientziak desmontatzen genituen. Eta badaukat, hori, pentsamendu kritikorako joera oso handia, eta halako gauzak, batzutan, azkura sor dezaketen gauzak modu kritiko batean begiratzeko joera ikaragarri handia daukat, eta konturatzen naiz, hori, humoretik gauza horiek azaltzea errazagoa dela niretzat. Ze azkenean bai, tipa honek grazia egiten dabil. Ez diogu arpegian joko, ez? Katxan dautxa da. Nada purtsuet nire burua besteko modu bat. Baina, bai, orokorrean joera handia daukat putzuetan sartzeko. Eta gero bai, oso pertsona politizatua naiz. Eta orduan, nire ideologia politikoan niretzat oso garrantzitsua da helaraztea edo nire bizitzan ez dakite ardatz handia da, orduan hortik komunikatzen naiz bai, ez? Eta orduan hori beti da polemikoa. Bai, eta humorearen alorra ere oso maskulinoa da, beste hainbat eta hainbat ia dana bezala. Bai, nik askotan esaten dute emakumeoi matxismoak, emakumeak asteriskoekin, ez? Osea, emakume eta disientziak, baina, emakume cis nahi zen einean hitz egingo dut. Emakumeoi matxismoak esparru asko debekatu izan dizkigu, eta horietako bat da biolentzia erabiltzearena, adibidez, ekintza zuzenak erabiltzearena, emakumeok ezin dugu biolentzia erabili. Eta biolentzia ere, ez da soilik kutxazain automatiko bat izu emotea, bai, badala, eta nik hori defendatzen dut. Biolentzia izan daiteke bai, hitz egiteko modu bat, gauza horiek debekatu izan dizkiguten, baina badau beste alor bat, bai debekatu izan dizkigutena, eta da erridikuloa egitearena. Emakumeok ezin dugu erridikuloa. Izan behar dugu, kuki, izan dezula. Kukiak eta txeinak, eta, karo, erridikuloa egin gabe, ez da humorerik. Hori mobidotea. Orduan, horrexegatik, ez da bat ere ohikoa, ez da bat ere ohikoa, gero ez da ohikoa da, baina ez da tradizionalki ez direz emakume gehiegi egon humorea egiten. Eta humorea egiten baldin batzuten, beti izan behar ziren intelektualak nolabait, eta emakumeok ezin dugu humore zafioa egin adibidez. Ezin dugu, bai, egiten dugu, nik egiten dut. Baina oso gaizki ikusita dago, eta horrekin apurtzen gabiltza, eta nien az bakarra, hor dauz emakume asko eta asko halako humorea egiten, eta nik uste dut hortik jo behar dugula, ze hori da, debekatu izan diguten esparruetako bat, eta horrexegatik humorea orokorrean oso maskulinoa da, ze eske, erridikula hasi maute egin duen engot humorea. Galdetu nahi ditzun, badaukazu gairik edo, kontzienterik, humorerik egingo etzen unekena, gairik edo? Ez dago gairik. Nik humorea egingo nuke eta egiten saiatzen naiz gai guztiei buruz. Badaukat sentsibilitate berezia honi buruz gehiago humorea egitea gustatzen zait, baina gai guztiekin humorea egin dezakegu. Hori bai, nik nuke sekula ere egingo txiste matxista, arrazista eta transfoborik, euskalfoborik. Nuke egingo, baina euskalfobiari buruzko, transfobiari buruzko, matxismoari buruzko txistak egiten ditut. Jazta. Eta bai, askotan esaten didate, fatxei buruz barra egiten duzu, baina honi buruz ez, barkatu, ni torturari buruzko txisteak ere baditut. Baina torturari buruzko txiste hauek egiten ditudanean, egiten duadana da, bai, memoria historikoa mahai gainean jarri. Ze batzutan emoten du, ostia, emetik eta 10 urtetara agian astuko dute askok hemen torturak egon direla eta jasan izan duguna, ez? Ostia, txiste hauek eginez, horritarazten dut. Eta honekin esaten dut bai, beti egiten paralelismoa, ez? Eliza Katolikoan, ondiren, abusu sexualei buruz txiste asko egiten ditugu, askok.
askotan egiten dugu txistea, al cura, los niños, bai. Eta hori ez da txiste bat egitea pederastia grazia egiten dizulako, ez da inolaz ere. hori da. Eliza Katolikoan dagoen pederastia salatzen ari zara, eta da oroitarazteko modu bat, kontuz, Eliza Katolikoan gauza hauek gertatzen dira. Eta honegaz nik uste dut egin behar bardina dekogula, kontuz, hemen torturak egon dira. Barri ingo dugu, baina torturak egon dira. Hori da.